Amaitu dira Parisko Olimpiar Jokoak. Atzo amaitu ziren amaiera ekitaldiarekin eta Euskal Herriko kirolariei dagokienez esan dezakegu emaitza lorpenak Tokiokoaren nahiko parekoak izan direla. Orduan bezala, oraingoan ere 8 kirolarik lortu dute dominaren bat kolkoratzea. Hain zuzen ere, Tokioko kopuru berdina. Bakarka kirolari batek lortu du domina, Pau Etxanizek. Tokion bezala, piraguismoan izan da eta brontzea eskuratu du. Taldekako kirolean, futbolean urrea kolkoratu zuten Aimar Orozek, Jon Patxekok eta Beñat Turrientesek. Zilarra berriz Grazia Alonso de Arminok, Iru Biderriro saskibaloian. Eta brontzea eskubaloian Kaldi Odriozolak, Imanol Gartzia Handiak eta Sergei Hernandezek. Diploma olimpikoak 11 izan dira. Baina izan dira baita ere inolako garaikurrik lortu ez, baina etorkizun oparoa dutela eta estreineko Olimpiar Jokoetan aritu diren Euskal Herriko hainbat kirolari. Besteak beste, Jon Caban, Tesi Ebosele eta Janire González Etxabarri.